mobilizazio antolatuak dira gaur Ipar Euskal Herrian. Goizeko 6-etatik manifestariak mobilizatu dira Baionan dena blokeatzeko helburuz. Tentxo uneak bizi dira manifestari eta poliziaren artean. Arratsaldeon ikusentzuleok, ikusten duzuen bezala gaur blokeo eguna dugu Ipar Euskal Herrian. Mobilizazioak ardatz izango ditugu gaurko saioan eta baita ere Magenia laborantza lurren defentsan epaitutako 3 pertsonen auzia arituko zaigu Aitor Zabaleta lankidea. Ongi etorri Iparraldearen orenera. Frantziako gobernuaren politikaren kontrako blokeo eguna antolatu dute gaur Frantzia osoan. Ipar Euskal Herrian ere oihartzuna izan dute mobilizazioek. Goizeko 6-etatik manifestariek errepide hartu dute Baiona sarbideko biribilgune bat blokeatu nahian. Poliziaren presentzia masiboa izan da, zuzen 600 polizia lanean daude departamentu osoan. Polizia eta manifestarien arteko tentsiuneak bizi izan dira goizetik. Eta bederen 6 pertsona atxilotu dituzte prefetaren arabera. Poliziak manifestarien zakuak begiratu eta herritarrek bloke egin dute. Manifestari honek dioen bezala haien helburua ez da dena ustea hedabide batzuetan hori esan izan bada ere. Ekonomia blokeatu nahiaz beren ahotsa entzunarazi nahi dute. Atzo bertan lehen ministro berri bat izendatu zuen Emmanuel Macron presidenteak. François Bayrou bere demisua aurkeztu ondotik. Manifestarien iritziz provokazio hutsa da. Ça va rien changer, de toute façon, c'est pas, ouais, comme tout le monde dit, c'est pas le casting qui compte, c'est la politique qui est menée. Horrek ez du deus aldatuko, politikak du garrantzia eta bera izaten segituko du. Zerbitzu publikoen murrizketekin, denetan dirua aurreztuz, salbu politikarientzat. Hemen daudenen helburua da etorkizun hobea aldarrikatzea haien seme alabentzat. Pour leurs enfants, qu'on prenne en compte, qu'on parle un peu d'écologie, qu'on change un peu ce qui se passe partout dans le monde et que voilà, juste qu'on puisse bouffer de notre travail. Manifestariak San Leon biribilgunetik Baiona erdigurea mugitu eta istiluak errepikatu egin dira. Nahi izan dugu joan Zubigojira elkarretaratzera, baina gertatzen dena da lakrimoak bota dituztera eta ez ginen gehiago pastera, beraz pastu gira geltoki aldeko kajikara. Han ere lakrimoak bota, beraz beste multso bat blokeatu dute, eta gu gelditzen ginen amajak pastu gira Santa Espiritu Zubitik, eta hor ere berdin izian bezala gure gibelka lasterkari ziren, batzuk plakeatu dituzte lujera, bortizki, eta gelditzen zirenak egin dauzkigute nortasunagiri kontrolak, eta ez ginituenak ereman dituzte komisaldegira. Eta mespretsua initzekin, lasterka aritu baigira batzuetaz trufatu, kirola egin behar ginuela gehiago, eta usaiako postura hori jandarmena, mespretsua, trufa eta bortizkeria. Istiluak istilu manifestariek argi dute zein den gaurko mobilizazioaren erronka. Karkara jenez, Espainiz batera doz gobernamenduak dituen erabakietan, beraz finantzarioak, militargoari sos gehiago eman, nik nahiko nuke sozial ahloari sos gehiago emaitea, hezkuntzari, zinez beharretan diren ahloeri, beraz horrendako ateraniz gaur karkara. Baionako herriko etxean elkartu ondotik arratsaldeko 6-etan biltzarra antolatu dute mobilizazioei zein segida eman erabakitzeko. ...2024ko apirilaren 10ean Kanboko herriko etxean Marieniako laborantza lurren defentsan egintzen protesta honetan parte hartzeagatik 3 militante epaitu dituzte atzo arratsaldean Baionako auzitegian. Hautetsi baten aurkako bortizkeria erabiltzea leporatzen zaie. Gogoratu, auzapeza lurrera erori zela batzarra bertan bera utzi eta irtetera zioanean. Biltzar publikoa trabatzea ere leporatzen zaie, makil kolpeengatik herriko etxe zola kaltetzea ere bai, eta poliziaren aurrean DNA eta gorputz argazkiak hartzeari uko egin izana. Ez dute ere sobera onartu kontekstualizatzea politikoki, hori egon nahi dute hauziko gertakarietan, baina hor gure helburu bat zen ere erakustea hemen badirela ere egoerare hortarat ekarri gaituzten arduradun batzu, hautetxiek badutela izigarriko ardura olako egoeretan,
eta ez dela gehiago normal interes orokorra eta gure herritarren interesak defendatzen dugulain gu girela hemen kondenatuak, ez gira oraindik kondenatuak eta ikusiko dugu deliberoa, baina eta horiek olako ardurarekin ez dutela, ez zela ezer gertatzen horientzat. Kondenatuak ez, baina prokuradoreak 5.000 euroko zigorra eskatu die bortizkeriagatik, horietatik 4.000 gibelapenarekin. Irudiekin ez da bortizkeria keinurik ikusten direktuki. Berak ere erantzuen hastapen batean neoketzuela onki, eta geroztik aldatu dira bere erranak edo bere abokatuaren erranak norbeitek onki duela edo jo duela errandu, baina irudiek ez dute hori ikusten. Beren DNA eta argazkiak hartzeari uko egitegatik aldiz, 800 euro eskatu ditu prokuradoreak. Europako justiziaren erabakiak aipatu ditut eta ez dira automatikoki kondenatuak izaiten ahal, behar du auzitegiak eran, ze larritasunengatik kondenatuko dituzten errefusarentzat. Eta batzargelako zoruagatik ere kalte ordainak eskatzen dizkiete, lurra berritu egin dute orduzkeroztik eta berritze hori kostatu dena eskatzen diete, 10.000 euro inguru. Eta hor ere ez da hori frogatzen alko, oai ez da gehiago so egiten alko, ea funditua izan den edo ez. Hortan ere, ne ustez ez dute kondenalik erabakitzen al. Cristian Debez kanpoko auzapezaren defentsak aldiz. Le tribunal décidera, et je pense que les faits de violence sont... Erabakia epaileena bada ere, bortizkeria egontzela frogatua geratu dela uste du eta... Qu'ils suivent les réquisitions du procureur de la République. Epaiari prokuradorearen eskaera ontzat ematea eskatzen dio. Epaia edo erabakia urriaren 14ean emango dute jakitera. Uda osoan Donibaneko poliklinikako larrialdietarako zerbitzuaren eskema berri baten inguruan lan egin ondoren, aterabide baikor bat lortu dutela iragarri du Peio Dufo diputatua abertzaleak. Hain zuzen Euskal Kostaldeko erietxea funtzionamendua zarduratuko da. Bi proposamen izan dira hemen gainean, bat Baionako ospitalearena eta bigarrena Jamze Agilerako klinikakoa eta Donibaneko klinikaren administrazio kontseiluak erabaki du hartzea Baionako ospitalearena. Salbatzeaz gain zerbitzua indartuko dutela azaldu du politikariak. Larrialdien ondoko zerbitzu bat Medizin General deitzen dena irekiko da eta hirugarren puntua da, eta hori garrantzitsua da. Orain minbiziaren tratatzeko zerbitzua Baionan itoa denez, beste bat eraikiko dute egoitza berdinean, tokiko jendea, ez Baionara joiteko egunerokoan tratamendua segitzeko, baizik eta Donibane Loitzunen berkokatzeko zerbitzu bat hurbilago. Jakinda Baionako ospitalearen egoera ekonomikoa ez dela nahi bezalakoa, Donibane Loitzuneko zerbitzua bere bermearekin ibilaraztea arriskutsua ote den galdegitean. Justuki aderantzizkoa. Orain behar duguna da, diru bat hor investitzeko eta ARS-ari jadanik, nik zuzenean, baina Baionako ospitaleak ere eskatu dio beharko zera diru aguntza bat, 1 milioi bat, 800.000 eurokoa. Zalantzari gabe funtzionamendu berriak albiste on bat irudikatzen du zerbitzua baliatzen duten 40.000 herritarrentzat. Xiberoko Xiru Festibalak aurten Ameriketan gaia izan du ardatz. 35. edizioaren baitan, Ronilyn Patterson piano-jole afroamerikarrak kontzertu berezia eskini du Gotaineko elizan. Ikusentzuleok kontzertu honen irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!